Gogor salatzen dugu Errusiaren eraso militarra. Eta berehala gelditzeko eskatzen dugu. Bat egiten dugu Antonio Guterres Nazio Batuen erakundeko idazkari nagusiak egindako deiarekin. Erasoak bertan bera utzi behar dira berehala. Eta Errusiar tropa guztiek Ukraina utzi behar dute. Arintze militar baten alde agertzen gara. Bai eta distentsioaren alde ere. Horrek Europan eskalada beliko baten arriskua baretzen lagunduko duela uste baitugu. Bakearen aldeko alegin eta lan diplomatikoek bere horretan jarraitu behar dute. Eskalada honen ondorioak Ukrainiako, Errusiako eta Europako batasuneko herritarrek pairatuko dituzte. Gatazkaren aterabidea Nazio Batuen gutunaren esparruan eman behar dela berresten dugu. Bide baketsu eta diplomatikoen bidetik. Gogoratzen dugu Espainiako estatua behartuta dagoela asilo eskaerak onartzera. Asilo legearen 38. Artikuluak esartzen duen bezala. Era berean, Espainiako Barne Ministerioari eskatzen dugu ez ditzala diskriminatu erreklutatze militaretik iesi doazen pertsonak eta aitortu ditzala abian diren nazioarteko babes subsidioerako eskaera guztia. Gerraren aurkako herri mobilizazioen oroitzapenek Europako Batasunaren eta Nazio Batuen erakundearen baitan gerraren amaieraren eta bakaren alde lan egitera derrigortzen dute Espainiako gobernua. Eragile guztiak Errusia eta Ukrainiako gobernuen arteko elkarrizketak babestera animatzen ditugu. Eraso militarari amaiera emateko eta konponbide iraunkorrak bilatzeko.